Bueno, ba... ba, egun on denei, eta ongi etorriak jardunaldira. Bueno, hitz gutxi batzuk geurin izenean jardunaldiaren inguruan, eta hitzen atzetik, nola esan, transversalki, ba... ba, satisfakzio handia, areto arrola ikusita, eta zera, ikastaro honetarako zeuden egon diren inskripzioekin, ba, dagoeneko bete eta egotea, ezta? Pentsatzen dut batzuk ondo ezagutuko dezuela, udako Euskal Unibertsitatea, beste batzuk ezain beste, txaten hon bezala hitz gutxi batzuk, bueno, ba, gogoratzeko, 51. Zera, edizioan gaudenez, ba, hasi ginela 1973. Ipar Euskal Herrian, urruti jamar gilditzen da, ezta? Eta, bueno, garai hortan, ba, erantzuten zion udako Euskal Unibertsitateak bere sorreran esan nahi dut, ba, zeuen kezkari, azken finean, kezka bati, ba, herri mugimendutik sortu zen ekimen bat izan zen udako Euskal Unibertsitatea, garai horretan besteak beste, ba, hegoaldean Euskal Herria ofiziala ezenean, paradogikoki 51 urte pasa dira eta orain ofiziala da Euskal Herriko zati batean eta Ipar Euskal Herrian ez da ofiziala, gure herriaren paradojak, ezta? Eta bueno, paradojak eta zailtasuna gora bera, ba, 51 urte daramazkigu zera, udako ikastaroetan utxik egin gabe, urte hauetan zehar mantendu da beti espiritua Euskara eta Unibertsitatea uztartzarena Euskal Unibertsitatea hortzimuga edukita, eta hortzimuga bera izan da ere, eta idea orokorra bera izan da ere Unibertsitate Euskara uztartu nahian, ba, formatuan bai euki ditugu nahiko aldaketa, ba, nola ez erantzun nahian 51 urte hauetan asko dira, ba, euskal gizarteak euki dituen aldaketei, ez? Azken finean, azpimarratu nahi nuen, eta hori badator euskal kurrikulumaren ideia honekin, ezta? Euskal kurrikulumak iratxek eta menzabetenek ezagutzen dezue, nik baina asko zobeto, baina erantzuten dio edo sortzen da azken finean kezka batetik, herri mugimendutik, errigintzatik eta UE-ure alaxe sortu zen, ezta? Udako Euskal Unibertsitatea edo Euskal Kurrikulumaren ideia ez dira alako egun batean boletin ofizialean agertu diren zerbait, ez? Erabaki baten ondorioz bulego batean, ezta? Herri mugimendutik sortutakoak dira. Orduan, gaur ona dakarkigun gaia, ba, bereziki kutxuna da UE-urentzat, ezta? Kontutan eukita Euskal Herri osoa aintzat hartzen duen unibertsitate izaerako egitura bakarra garela. Ez bakarrik euskeragatik, baizik eta lurralde ikuspegitik ere, ba, esan bezala, unibertsitate izaerako erakunde bakarra gera Euskal Herri oso aintzat hartzen duela, ezta? Eta hori guretzat, bueno, oso garrantzitsua da. Lehen esaten un paradoja bat, baita ere, beste paradoja bat agian ondo jabetzen ez garena, igual horrek ere dauka zer ikusia norberaren adinarekin, ez? Jean-Louis Davant zuberotarrak esaten du historian zehar Euskal Herriko ardatza izan diren Ipar Euskal Herria eta Nafarroa orain direla periferia, eta historian zehar Euskal Herriko periferia izan den Mendebaldea, gaur egungo Euskal Autonomia Erkidegoa, ba, orain behintzat formalki zentrala dela eta Ipar Euskal Herria eta Nafarroa bihurtu direla ez momentu honetan kokatzen direla nolabait periferian, ez, bueno. Ez da indagarria der, baina pixka bat piztu nahian giroa goizeko ordu hauetan, ez? Eta bueno, Euskal Kurrikulumera eta gaurko jardunaldira etorrita, alde batetik, iaz eta gaur saiatzen ari gera ikastaroen formato orokorrean ikuspegitik, ez hau baizik eta UE-uko udako ikastaro guztiak, bari gera saiatzen bihur daitezen ikastaroak gogoeta eta hausnarketa gune. Udako Euskal Unibertsitateak eta hemengo batzuk bizi izan dezu eta ondo dakizue zerta ez egin nahi zen, ba, beti eukidu
izaera bezala edozein ikastaro zela eta ba, saiatzea lantzen elkarlanean eta nolabait hemen dagoen kroska hau, hemen dagoen kroska hau batzuk gorago eta beste batzuk berago egonda, esan nahi dute fizikoki, ba saiatu iraultzen edo koska hori borobiltzen, ez? Eta oso nabarmena izan da besteak beste Larraonako ikastaroen garaietan eta bar orduan. Azken finean, oso polita da zenbat buru, hainbat aburu esaera hori, hemen hainbat buru bagaude. Orduan aburu guztiak dira aberasgarri, ados egon ala, ez, noski, eta pixka bat animatu horretan ueuren ikastaro guztien espiritua nahi degun horretan gogoeta eta osnarketa gune izan, ba animatu baita ere jardunaldi honek bide horretatik jotzen duen, ezta? Bueno, eta ja bukatzeko eta hitza eman baino lehen Iratxe Arretolazari ba azpimarratu nahi nuen, azpimarratu eta eskertu ba nondik gatozen orain bai euskal kurrikulumaren gaia dela eta hemen daukat ba ezpare txuleta ondo esateko 2019an egin zen zera ikastaro bat sormenean hasi kulturan bizi 2019 hezkuntza arautuaren inguruan eta bertatik ba sortu zen kezka, sortu zen grina bat balantzeko euskal kurrikulumaren gaian ba hezkuntzan hain zuzen ere hezkuntzan nola eragin euskal kulturatik eta euskal kurrikulumatik, ez? Hezkuntzari begira da euskal kulturatik eta euskal kurrikulumatik. Gero esan dite Iratxek izen propio batzuk aipatuko dituela, bo, nik oro har benetan eskerrak eman ekimenagatik, horrela egiten ditugu gauzak herri honetan, elkarlanean eta ekimenez. Beraz, 2019-tik sortzen da euskal kurrikuluma lantzeko hasi hau Udako Euskal Unibertsitatean eta iaz baita ere egon zan ikastaro bat 2022an euskal kurrikuluma egungo esperientziak eta etorkizuneko aukerak. Orduan pixka bat aipatu zera jardunaldi honen aurrekariak gaur hemen elkartzen gaituen hau hain zuzen ere berrikuntza hezkuntza marko berrian asteko egerak gorpuzten euskal kurrikuluma ardatz. Bai. Beraz, baitza emango diote Iratxe Arretolazari gaurko jardunaldiaren arduradun nagusiari, ba eskerrak eman ez lehenik eta behin zuri Iratxe eta baita ere beste guztiei ba euskal kurrikulumaren gai honetan bultzatu eta ekarpena egiteagatik bene benetan. Eskerrik asko. Egunon, bai eskerrik asko kokapenagatik. Aipatu duen bezala eta pixkat hortik hasiko naiz, 2019ko jardunaldietan, sormenean ezik kulturan bizi jardunaldi haietan, hezkuntza arautua zaritu ginen, kulturaren transmisioaren inguruko gaiak landu genituen, eta bertan jardunaldi hori eragile askoren artean bai, antolatu zen, ez ditut orain aipatuko, ba, begiratu ere, xaxatu dezakezu ikusteko nortzuk egon ziren jardunaldien atzean, baina hezkuntza arautuko talde bat sortu zen eta talde horrek eta batez ere talde horretako laukideek batzuk hemen daude, beste batzuk ez, baina bueno, aipatu nahi nituzke laukide horiek nolabait ere saiatu gintuztelako holako gaur hemen egingo dugun jardunaldi hau egitera, ez? Eta bueno, horiek dira Alaitz eta Oian Amundarain, Aiako Gaztelumendi eta Gotzon Barandiaran, ez? Ta bueno, laukide horiek eta lantalde horretako kideek ba esan ziguten ba, beharra sentitzen zutela haiek irakasle eta haien irakasle jardunean eta zituzten sareetan ba nolabait ikasteko egoeren inguruko ba trukerako eta ikuspegi jakin batzuetatik ikasteko egoerak garatzeko espazioa sortzeko eta proposatu ziguten ba agian UEU izan zitekeela ba aurretik ere jardunaldi horiek eginda egonda euskal kurrikuluaren inguruko lanketa hori eginda ba UEU izan zitekeela ba espazio bueno egoki bat eta guk ere hala ulertu genuen. Lantalde horrek egindako proposamen hortatik sortu da jardunaldia, baina jardunaldi honek ere egin du elkarrizketa sortu du eta gerora ere elkarrizketa sortu du UEUk duen beste proiektu batekin. UEUk badu goi izeneko institutua irakaskuntza masterra eskaintzen duena online, beraz bigarren hezkuntzako batxilergoko eta lanbide heziketako irakasleak formatzeko masterra dena,
Eta ikusi genuen, ba, bi eremu horiek ere, ez nolabait irakasle talde batek zituen kezkak, eta gainera, bueno, beste batzuekin ere harremanak ditugu, eta badakigu kezka konpartituak direla, irakasle talde horren kezkak, eta irakaskuntza masterreko formatzea jeon beharrak ere, bueno, nolabait elkartzea, eta egune bat sortzea, sareak egiteko ere, irakasle hon eta formatza hon artean, eta batez ere, pixka bat gero aurkeztuko dut, baina UEU-tik ere, ditugun hiru ardatz nagusien inguruan ere elkarrekin pentsatzeko eta marko konpartitu bat eraikitzeko bidean urratsak egiteko. Hori esan da, aurkeztuko dut pixka bat egitaragua, izuzen ere hor ikusiko duzuelako zeintzuk diren edo zeintzuk, bueno, zeintzuk diran gure asmoak ere etorkizunerako, ongi asmatzen balin badugu, pixka bat, esan dezagun, hezkuntza proiektu bat egitari begira. Lehenik, hezkuntza marko berria, aukera arriskuak eta erronkak atal horretan, bai, aurkezpenaren ondoren abiatuko den atal horretan, hortxe dituzue, bai, UEU-tik eta Goi Institutuaren irakaskuntza masterretik eta hor bertan dagoen lan taldetik, ba, buruan eta guretzako, ez, behar beharrezkoak diren hiru ardatz nagusiak lanerako. Bata da euskal kurrikuluna, eta hortaz ere hitz egingo dugu lehenik euskal kurrikuluna egituratu zen 2005ean, da egituratu ondoren beste hezkuntza marko batean egituratu zen eta hezkuntza marko berri batera ekartzeak ze aukerak dituen. Hortaz ere hitz egingo dugu, baina bada ardatz bat, oso ondo kokatu duena Aitor Bengoetxeak, azkenean Udako Euskal Unibertsitatearen filosofia bera ere hor kokatzen da. Bestea ardatz bat, ez bakarrik kurrikulunak ala diolako, ez bada UEUk ere bide horri heldu diolako, kompetentzia digitalen ardatza da, baina kompetentzia digitalen ardatz horri ere begiratzeko modu bada, azken batean bada ikuspegi kritiko-etiko bat garatzeko ere eta pedagogiko jakin bat, kompetentzia digitalen ikuspegi oso bat garatzen duena, bada adar bat ere UEUk hezkuntza proiektuan buruan duena, eta beste bat berrikiago hartu duguna, baina oso ondo garatuko duguna, ez? berrikiago hasi duguna, baina bueno, gure aspaldiko kezketatik, zaurietatik eta barretatik abiatzen dena, eta momentu ondan ere lantalde baterako aukera ere ikusi dugulako, eta UEUk ere berdintasun plana abiatu duelako aurten, eta beraz erronka asko ditu berdintasun plan horrek, baina erronka horien artean badago bat, ez, hezkidetza eta pedagogia feministaren gaiari heltzeko, eta aldela bere jardun gehienetan ikuspegi horretatik ere ekarpena egiteko. Beraz, lehen egitaragoaren lehen kokapen hortan, nolabait, hiru kideok eta bai hirurak ere ez, ba UEU-ren bueltan, erakaskuntza masterren proiektuaren bueltan gauden hiru kideok egingo ditugu, ez, aurkeztu ardatz horietariko bakoitza eta guk nola kokatzen dugun ardatz hori gaur egungo hezkuntza marko berrian. Jakinda, hau dela halako proposamen bat eta ulertzen dugu proposamen hau izan behar duela, ez, kolektiboki eraikitzen, birpentsatzen eta garatzen joan behar dena, eta asmoa ere, ez, jardunaldi honen asmoa bada ere, sareak egitea, aldala, nolait, abiatuko dugun bide hau, ba, elikatzen joateko elkarrekin. Ondoren, atxeden aldia kafea eta esanatzeko behar ditugun, ez, alakoak izango ditugu, eta ondoren, pentsatu genuen, interesgarria litzatekeela, ez, egon badaudelako, ba, guk aipatu genituen hiru ardatz hauek kontuan hartu dituzten berrikuntza egitasmo oso interesgarriak zuek ere ezagutzen dituzuenak, edo zuek ere egin dituzuenak, eta horietako batzuk ona ekartzea ikusteko, ba, nola praktikan ere egiten ari diren oso gauza interesgarriak, eredugarri izan daitezkenak, denok erabiltzeko modukoak, eta ez, ba, nolabait ere, ba, ideiak ere hartzeko. Hori pixkat helburu bezala, eta gero joango gara horiek kokatzen. Eta asmoa da, bai, goizekoa pixkat, bueno, izango ditugu hitz hartzeko tarteak, baina norabide bakarrekoagoa izango da, aldortatik, bueno, barkatu, bai, koska honetan arituko gara, baina arratsaldeko saioaren asmoa izango da koska iraultzea, gelatan jarriko gara, taldeka jarriko gara, eta asmoa izango da pixka bat ideien laborategi bat egitea, goizean aurkeztu ditugun ardatz horiek kontuan hartuta, eta bueno, guk areketa batzuk proposatuta, ea guztion artean, bai guk proposaturiko marko hori, ba, ez dakit, auzitan jartzeko, birpentsatzeko, edo alako ekarpenik baduzuen, baina batez ere ikasteko egoerak
pentsatzen joateko marko hauek eta hiru ardatz barkatu, hiru ardatz hauek kontuan izan da. Bai, kokatuta pixka bat asmoa. Bai, hori da asmoa, horretarako holako gauza sortzaile eder bat, eta hola bat, bai? Hezkuntzarako tresna, bai, hezkuntzarako tresna bat. Sortu dugu holako taula bat, arratsaldean erabiliko duguna, eta taula ere, hau taula hau bada ere, zuekin batera biopentsatu, ez azken batean zuetariko asko zaudete irakasle, beste batzuk behatar zarete, eta ez, agian gutako batzuk baino, agian ez ziur, gutako batzuk baino, esperientzia handiago duzue ikasgelan bertan jakiteko, ei, hemendik bai, hemendik ez. Bai, orduan, hau bada taula bat guztion artean pixkat, kontrastatuta bai urrengo hitzaldietan gure artean kontrastatu ditugu egin behar ditugun ekarpenak eta nolabait kontrol zerrenda bat osatu dugu pixka tauda ikusteko hitzaldiak egongo dira eta hitzaldiak egin ahala pixka bat gai hauek aipatzen joango dira, ez? Eta kontrol zerrenda honen helburua da ikasteko egoera bat sortzen dugunean gure buruari galdera batzuk egiten hastea. Batzutan izango da bai, beste batzutan izango da ez, ez dira, guztiak ez dira zertan bete, baina behintzat, galdera horiek eginda, sort dezagun ikasteko egoera bat. Hori da, pixkat helburua, jarrera aldaketa batzuk sortzeko eta inertzia batzuk hausteko. Pixkat hori da helburua. Kontrol zerrendak lau atal ditu, Euskal Kurrikuluma Euskal Dimentsioa, eta pixkat horra aipatuko diren alderdi batzutan ere, gero, ez, sakonduko du pixka bat, bigarren ardatza kulturartekotasuna eta aniztasuna da, eta hortxe gero ez, Julen Arangurenek bideo baten bitartez eta egindako ekarpenen bitartez egindako zerrenda da. Hezkidetza eta pedagogia feministaren atalean ez, Eider Goiburuk ero ingo duen hitzartzean aipatuko dituen kokapen hortatik ez bildutakoak dira, eta kompetentzia digitalak atalean ez, Abel Kamatxok egingo duen hitzartze hortan aipatuko dituenetatik bildutakoak dira. Esan bezala, lanerako tresna bada, tresna bera desera ikitzeko eta ere ikitzeko, eta arratsaldeko hori bai, sortzaileagoa, taula baino ez, pespe dut, bai. Arratsaldeko saio horretarako ideia laborategi horretan mugitzeko alako mapa bat izan dezagun. Ongi prest, bai, gogotxu, bai, hasiko gara, bai, pixkat gu, orain goiztan pixka bat entzutea, entzuteko tartea izango duzue, egongo dira tartetxoak ere hitz hartzeko, bai? Baina bueno, gero arratsaldean beraz orain jasoala ikusten duzuen edo zer edo zein gogoeta, bai, bai. Idatzi lasai eta gero arratsaldean goizan denbora ez badugu arratsaldean ekarpen modura ekarri izango dugulako bai arratsaldeko saio osoa azkenean zuen ekarpenak eta zuek hitz hartzeko tartea izango da.